Nintzen ondo moldatzen, baina estelar eta jotagun, aurrela jege nire akatzik handu jina ure zalago, area gehiena botatzen da demo hori egin, ikixe berra izin dut. Eta akatsak, Pello? Bueno, ez da. Zer da lanik gehien ematen dizuna, zer idiozu bildurrik handiena? Ni uste, gauza guztietan bastante regularra naizela. Bildurren handu jena, ez da egit. Nola esan, sakatzen, batzutan pelota asko eskure latzitu eta gero hortikin lan ondo egizeti peloten ondo jokatzeko. Pelota lekurik gustokoena? Galarreta. Eta materiala fuerte xamarraren aldekoa? Bueno, ni uste pelotai guztiek fuerte xamarra nahi zite dula, ez? Gero batzui gehiago komunizako beste batzui, baina ni uste generalin remontin jokatzen den nahi pelota berdine gustatzezakula, jokatzeko garaia. Aurrelari askorekin jokatu behar izaten duzu, batzutan alde bestetan kontra. Bat aipatzekotan norra aipatuko zenuke gustoko aurrelaria duzuna eta berarekin partidu asko jokatzeko modukoa? Bueno, bat ez da egiz, nola pelotai asko dure, oso guztua jokatzen denak. Dan egin bastante ondo arrelatzen egin, ez da egin, bat apartatzeko zail xamarra egitezat. Asko dure eta bastante egin guztua, arregi behak ino oso ondo molda izan naiz, kanpeonat honetan da beste pelotai batzuk gaur oso guztua jokatzen dut. Azpaiti alde honetan erremontean desenteko arrobia dagoela esan daiteke, lehen ere baziren erremontean desente nabarmendu izan zirenek, orain bertan ere profesional mailan hortxe zabiltzate, matxin ere ez oso urrutikoa, Odriozola gazte hori ere hortxe dago, Saldias hortxe dago, zeu ere bai, Iriarte bera ere hortxe dago, Etxabe ere Azkoitiara jaiotzez. Inguru honek eman du pelotari honik, erremontista honik? Bai, da desente gore, oine eta lehen izan ziren. Oin dela urte batzuk urkia eta orbego eta beti izan gara inguru ontako segi sortze bat pelotai. Nik uste kantera hona hola oine. Eta etorkizunari begira, zeintzuk ikusten dituzu orain bertan jokatzen ari direnen artean puntako izan daitezkeenak? Bueno, Iriarte eta Etxabe hirugarren parteko jokatzen nahi di eta hori ikusten ditu proiezitio ondi jena dagoena hori daure. Odriozola ondo da jokatzen, da nik uste hori gertengo dela aurre. Eta Azpeiti eta Azkoiti inguru aparte utzita, gainuntzean zeintzu dira zure ustez figura izan daitezkeenak? Ezkurra asko aipatzen dute, beste ere batzuk ere badira. Bai, ezkurra estelarra jokatzen nahi eta ez da hori ota bat urte duzke eta hori hor fijo bezala emaleike. Gainuntzin, hor da hori, Iriarte, Azpitearra da hori, baina Lezea, Altsasukoa eta beste batzuk baure, oso ondo mogu nadazkoenak eta hori seguru jokakoenak. Eskerrik asko Pello gaur gurekin izateatik, zaila izango da 94, 93 bezain ona izatea, titulu behintzat, baina badakigu aurten ere puntan ibiliko zalela. Eskerrik asko eta suerte izan dezazuela. Vale, eskerrik asko. Hauxe beraz, gaur eguerdi ostean, Urrestilako semea den honi egin diogun elkarrizketa. Askotan pentsatu izan dut eta oraindik ere horixe darabilt bueltaka, horrexegatik pentsatu dugu gainera ondorengo erreportaia hau egitea. Pelotaren gaitzik handienetako bat oraintxe aurkeztuko dizuedan hau dela. Pelotariek galdu naiz irabazi diru kopuru berbera kobratzea. Nere ustez, esate baterako 80.000 peseta kobratzen dituen pelotari bati irabazi ezkero 100 eta galdu ezkero 60 ordaindu ezkero motibatzeko beste bide bat izango litzatekela iruditzen zait, eta askotan izaten ditugun susmo eta errezelo txarrak usatzeko modurik aproposena agian gainera. Naiz eta horri buruzko iritziak aldekoak eta kontrakoak izan daitezkeen. Orain kontratuak egin dira zenbait kasutan, eskuz asegartzek desenteko iraultza ekarri du, palaz ere bai enpresa berberak, zestapuntara ere iritsi da hori, eta erremontera ikusi egin beharko helduko den ala ez. Guk guzti honi buruz gogoetatxo bat egin nahi izan dugu, eta ikus ezazue, entzun ezazue, arretaz ondorengo erreportaia. Pelotariak euren enpresekin lotzen zituzten kontratuek orain arte ez zuten izkutuko sekreturik. Hainbeste diru partiduko eta kito. Hortik aurrerakoak norberak aurkitu behar zituen. Baina gauzak aldatzen hasi dira asegartzek lehen urratsa eman zuenetik. Bilboko enpresak eskuzko pelotari bakoitzari fitxa bat ordaintzen dio urtean.
Gutxienez 50 partidu ziurtatu eta jokatzen duten partiduko beste dirusari bat. Horrez gain, seguridade sozialarekin babestu dituzte pelotariak eta horrek kantxan protagonista direnen mesederako lehengo egitura guztiak hankaz gora jarri ditu. Ni kontratu hau uste denbora asko ibili gala honen atzetik ez, eta fitxa bat eukitzea nik uste deportista danentzako oso mesedegarri dela ez. Zestapuntako Euskopilota enpresak ere eredu berbera jarraitu nahi izan du. Partiduko hau edo ura ordaindu beharrean fitxa bat kobratuko dute urtean eta gutxienez 75 partidu jokatu. Horrez gain, futbolariei bezala 1006 delako artikulua ezarri diete kontratuetan. Enpresas Unidasen berriz denetik dago, partiduko kobratzen dutenak eta baita fitxa batez baliatzen ari direnak ere. Asegartzeko palako kuadroko pelotariak lehengo baldintza beretan dauzkagu. Maiatzetik aurrera alda dezakete egoera hori. Erremontelariak ere lehengoan ditugu, baina batzuk behintzat nahiago lukete asegartzek eta Euskopilotak hartutako bidea. Nik ikustetana da, guk ibiligean modun, bate regularizau gaudela ez, seguridad sozial da ezer gabe gaude. Ez dakit alderdi hortatik behituta horrek regulazio batea eramango bagituzke, nahi iruditzat ona izango litzakela. Galarreta enpresako pelotariek urteko 120 partidu dituzte hitzemanak, partiduko soldata bat jasoz. Partiduren batean min hartzen badute, enpresak seguru txiki bat badu ezbeharrak betetzeko, baina horrez gain norberak beste seguru berezi bat egin ohi du bada ezpada ere. Bada zer hobeturik. Ni pentsatze profesionaltasun bat lortzia nahi baldin ez tala batu behar bai partiduko, bai itxezun zengatik, bai normalean rendimentuan gainean izan behar du ez. Baina zuk segurtasun bat ez baldin maukazu, profesionaltasun hori ez da alakua. Pelotazaleen artean ere badago beste auzi bat. Galdu edo irabazi pelotariek berdin kobratzen dute. Ez ote litzateke egokia partidua irabazteagatik gehigarri edo plus bat jasotzea. Nik uste baietz. Zozen agerpena azaltzeko, nik uste ondo goltzekela prima bat eukitzea. Gaizki ez, igual gehiago motibo eta igual hobeto jokako luke eta igual iraziko luke bentaja ondila egin, ez otamedezine igual ezin berrian, berroita otamarro. Galdu irabazi, beti berdinek kobratzea nik uste hori pixkat motivazio pixkat behar dela eta nik uste ez dakit futbolen bezala o prima berezi batzuk o nola egin beharko litzeken, baina nik uste hori mesedegarri izango litzekela, gehien bat pelotari motibatzeko, ez? Diru gehiago edo gutxiagoren goraberak ordea ekar dezake arazorik. Hoi tartien jarri ezkeo burruka asko izango ziala, ez? Porque hor askotan hor barrun zaudenean, zu partidua joatzen nahi eta irazteko prima bat baldin maukazu, batzitan atzelai bat okerraguakin jartzen zaitue, bestetan aurrelai bat okerraguakin, obiekin, pelota obia, pelota txarragua, eta oidanak afetatik egu askotan. Eta hor ja protestak eta historik azaltzeko motibo izango litzak, ez? Ni pentsatzet profesionala dana hor dana emateula. Pelotarien kontratuen egoera aldatzen ari da eta ez dirudi txarrerako aldaketa denik. Eta pelotarien onerako denak pelotazaleen onura ekarriko du. Pelotariak zenbat eta zentratuagoak atera kantxara orduan eta gehiago emateko gauza izango baitira. Galdu ala irabazi erabaki horra izango litzateke, guk aipatu dugun irtenbide hori indarrean jarriko balitz. Horretarako, esan bezala, partiduak irabazteak erabaki zerikusi handia izango luke, pelotariek jasoko luketen dirusarian. Horri loturik jakina izan dugu urtarrileko emaitzak kontutan hartuz, zeintzuk diren lau espezialitate nagusiak harturik, partidurik gehien eta gutxien irabazi dituztenak. Hona hemen emaitza. Zestapuntan urtarrileko pelotaririk erregularrena Maio izan zen, jokatutako 5 partiduak irabazi zituen. Oraindia Beaskoetxea eta Barrondo hirugarrena ere oso maila honean aritu zitzaizkigun. Katxin Uriartek ez zuen partidurik irabazi eta Castaños eta Madariaga ere makalantxean aritu ziren. Eskuz, Enpresas Unidasen Andueza 6garrenak 3-3 irabazi zituen, Unanuek 5-4.
Astarloak eta Etxanizek 3 galdu zituzten partidu bakar bat ere irabazi gabe. Asegartzen berriz, porzentaietan Errioxarrak nagusi, Xantik eta Gorostizak denak irabazi eta Titinek 5 bakarra galdu. Fernando Arretxeren urtarrila ere azpimarratzeko modukoa. Maiz bigarrena, Errandonea eta Alustizaren zatordea hilabete beltza izan da igaro berri duguna. Palaz, Jon Torre izan zen onena, 11tik 8 irabazi zituen, Iriondo eta Lekuek 10tik 7. Goitiak 11 partidu 7 garaipen. Zenbaki gorriak, Gaztainaga eta Peluagarenak, 8tik 2 irabazi eta 6 galdu. Eta azkenik Erremontekoak, onena Txikuri 10tik 8 irabaziz, Salaberria eta Etxabek 11tik 8 eta Etxeberriak 10tik 7. Iriartek lehen bailen ahaztu beharko du urtarrila, 9 partidutik bat bera ere ez baizuen irabazi. Hauetxek dira guk bildu ahal izan ditugun datuak eta zer pentsaturik eman dezaketenak zenbaiten kasuan. Aurrera jarraitu behar dugu eta espezialitate nagusi horietan sartzen ezten bat aipatzeko hain zuzen ere. Lehengo astean aipatu genuen, baina Korrika eta Presaka Abadinoko trinkete berria gaur 8 inauguratu zuten ura. Gaur patxada gehiagoz hartuko dugu gai hau, egia esan Euskal Herrian hegoaldean batipat bai behitako trinkete premia. Zenbat eta zenbat herritan animatuko hotelizateke jendea, pelotan jokatzera, trinketean egiteko gutxiago behartuta, gehiago gozatzeko modua ematen baitu askotan, horretarako aukerarik izan ezkero. Ikus dezagun, hainbesteko estimazioa izaten ari den Abadinoko trinkete hau. Tornosolo izeneko trinkete berria joan den larun batean zabaldu zuten Abadiñon. Tamalez, ez dira asko hegoaldean dauzkagun trinketeak, eta bertan jokatzeko aukera ez dugu non nahi. Abadiñokoa Bizkaian eraiki duten 3. da. Lehendik, Lekeitio eta Fadurakoak dauzkagu. Joan den larun batean pelotalekoa bedinkatu eta gero 2 partidu jokatu ziren. Eskuz, Larrañagak iparraldeko Roberti 25 eta 24 irabazi zion eta Xarezko partiduan 4 irurarrek ikuskizun bikaina eskaini zuten. Iturbe eta Larrartek 25 eta 32 irabazi zieten Lopetegi eta Molinari. Trinketea egiteko 130 milioi ordaindu behar izan dituzte Bizkaiko Foru Aldundiak eta Durangoko mankomunitatearen artean. Lehenengoak aurrekontuaren 3 laurden bete ditu eta bigarrenak osatzeko falta zen laurdena. Abadiño inguruko pelotariak trinkete berrian hasteko irrikan daude. Orduak oso martxa honean alokatzen ari omen dira. Bizkaiko diputazioak ez du momentuz trinketea txapelketetarako erabiltzeko asmorik. Lehen helburua gazteak erakartzea izango da, taldeetan banatu eta beraiekin lan egin. Etxea telatutik egiten hastea ez da komeni izaten. Beste zenbait gai ere baditugu oraindik aipatzeko eta ondorengo bideo honetan laburbildu dizkizuegu. Javier Arkarazo atzo itzuli zen kantxara hilabete askoz belaunean min hartuta geldirik egon eta gero. Gernikan atzo gaueko jaialdian Etxaluz eta berak 30 eta 14 galdu zuten Maio eta Unanueren kontra, baina Abadiñokoak gustora amaitu zuen. Jokatu gabe egon den denbora eta azken egunetan eraso duen gripea etsai bilakatu zitzaizkion azken zatian, baina pozik egoteko motiborik badu Arkarazok. Lehendabiziko mailako txapelketan noiz hasiko den ez du erabaki oraindik profesional mailako batzordeak. Herenegun Bilbon egindako bileran erabaki zuten gauza bakarra, enpresek Espainiako Federazioari txapelketak antolatzearen truke ordaindu beharko diotena izan da. Kluben arteko Euskadiko txapelketari bultzada garrantzitsua eman diote aste honetan. Iparlat, Kaiku eta Euskal Telebistaren babesa izango du aurrerantzean. Asteburu oro 100 partidutik gora jokatzen ari dira. Bigarren fasea datorren astean jarriko da martxan. ETBek 7 partidu eskainiko dizkitzue zuzenean. Krisia galarretara ere heldu da. Orain arte pelotariei hileko 10 partiduko kontratua egiten zieten. Azken debutanteek 6 partidukoekin konformatu behar izan dute. Gainera, enpresak 10 jokatu eta 9 ordaindu nahi dizkie pelotariei. Asteleneko zuzendari eta pelotarien arteko bileran argitu daiteke arazoa. Bigarren mailako buruz-buruko txapelketaren 4 partidu jokatuko dira asteburu luze honetan. Gaur batetik Teletxea Errasti bigarrenaren kontra eta bestetik Bazeta Goikotxearen kontra. Bihar Salaberri Badiolaren kontra eta asteartean Kalonje Fernandezen kontra. Jose Mari Iturtzaetak egoera larrian jarraitzen du. Donostiako erresidentziako gela batean dago eta azken egunetan bere lagunen animoa jasotzen ari da.
gurea ere arbeza. Hauetxek, labur bildurik, azken txampa honetan eskaini nahi izan dizkizu egun berriak. Gaurkoz ez dugu besterik, pelotazaleok, esker mila, gaur ere, aurreko asteetan bezalaxe, eskaini diguzuen arretagatik, ez ahaztu, kirolez kirolek aurrera jarraituko duela, eta guk, astero bezalaxe, tanto dotore batekin bukatu nahi genuke, gaurko pelota emankizun hau. Hain zuzen ere, badakizue bigarren mailako eskupelota txapelketa martxan dela, eta jokatu zen lehen partidua Zabala eta Taberna pelotarien artekoa izan zen. Eta partidu ari dagokio, gaur eskainiko dizuegun azken tantu hau. Gaur 8 arte, izan ongi. Astelenean finalean zein bikote izango den erabakitzeko orduan. Gaurko partidu horretan aterako da berriz, beraz, bigarren finalerako bikote ikusi egin beharko da, zeintzuk nagusitzen diren gazteenak, ala zarrenak. Ez dakit lehengo larunbateko edo lehengo osteguneko herenegungo partidu horretako emaitze ustekabekotza tar daitekeen. Ustekabekotza hartu beharrekoa, Goitie eta Oterok binakako palatxapelketan irabazitako txapela da. Batipat, txapelketaren hasieran bikoteen egituraketa eta osaketa egin zutenean, inor gutxik zuelako eurengan federik. Baina irabazi egin zuten meritu osoz gainera. Zesta punta, erremonte eta eskuz binakako txapelketa guztiak jokatu dira eta palakoa joan den larun batean amaitu zen. Txapelketa martxan jartzeko aldaketa batzuk egin behar izan ziren, lesio bat zela eta Oskarrin sausti ez baitzegoen jokatzen hasteko. Naparraren ordez, Juan Carlos Goitiarekin osatu zuen bikote Juan Carlos Oterok eta ez Alperrik. Bi Juan Carlosentzat izan da azken garaipena eta bide batez Euskadiko pala txapelketa. Mungiako aurrelaria 10 urte deportibotik urruti ibili da eta bere itzuliaren ondoren ezin sari hoberik jaso. 37 urtez bere izan da txapelketako pelotari onena. Patxa Lasiarren oso ongi bukatu baitu. Oterok berriz tope-topera ekin zion txapelketari eta azkenean jetxi eginda pixka bat, baina beti ere maila onean, txapeldunen mailan. Otero da beraz txapeldunetako bat, eta lehen aipatu dugu, Aizpuruk 2 txapel irabazi zituela iaz, eta hoietako bat Oteroren herrikoa den beste pelotari batekin irabazitakoa izan zen Arregirekin, beraz, egia esan naiz eta alkizarra izan jaiotzez. Otero aspaldiko urte hauetan anoetan bizi da, Arregi bezalaxe. Bi pelotari hauek aitzakiatzat hartuta egina da, Inigo Aiestaranek ondoren aurkeztuko digun bideoa. Bibitara, 1983-84 kurtsoan antolatu diren txapelketetako 2 irabazle herri berean bizi dira, Anoetan. Arregik erremontekoa irabazi zuen eta Arestian Oterok palakoa. Xabier Arregi Ugartemendia, 30 urte, Anoetarra da jaiotzez. Alkizarako bidean eskubira dagoen etxe honetan bizi da. Juan Carlos Otero Gabirondok bere bizitzaren erdia 14 urte Alkizan egin ditu eta azkeneko 14ak Anoetako pelotalekoaren atzekaldean duen Salkorrekaleko etxe honetan. Arregik 8 urte zardu zuen lehen dabizikoz erremontea eta profesionaletara 1983an pasatzen. Erremontezaleek artistatzat dute Anoetarra, tantua erraz bezain ikusgarri bukatzen dakien horietakoa da. Berezko aldu Xabierrek pelota nahi duen tokian jartzeko abilezia hori, ala ibiliaren ibiliz eskuratu du. Ni oso gaztetik hasi nion, da orduan indarrik ez da eta ikaste manejatzen zestua. Gehor ez indarra hondik izan da batzuko aprobetxatu behar izateu, habilidadia, oze bintzat. Oterok atzeko kuadroetan jokatzen du, eta ezkerra da. Txikitatik hartu zuen dena ezkerrarekin egiteko ohitura. Ez guain arte bintzat eskubia ezertako ez ibili, justu eusen gauza hartzeko
ere beti ezkerrakin ibiltzen naiz, eta bazkaltzeko, eta eozin futbolen ibiltzen nintzen ezkerrakin ibiltzen nintzen, osake denetako. Arregik pelota du diru iturri bakarra. Buru belarri horretarako prestatzen da egunak dituen 24 orduetan. Erremonteak ondo bizitzeko adina ematen dionaren seinale. Bueno, behin estelarretan da jokatzen hasizkeo, bai, ematek. Ondo, nahi gu ematek. Oterok beste inundik ere ateratzen du jornala. Aspaldi hasi zen pelotak egiten eta goizak horretan pasatzen ditu. Azken 2 urteetan ikaspilotarako materiala behar izan dute eta Juan Carlosek nahikoa lan egin du eskatutako pelotak bidaltzeko. Nola nahi, errezagoa da pelotak egitea, palaz ondo jokatzea baino. Bueno, behin baina hartuzkio etxen lasai pelotak egitea eta berez erresago da ez. Arregik 3 partidu jokatzen ditu astero eta ordu asko geratzen zaion arren libre ez du aspertzeko astirik izaten. Ondo entrenatzeko aprobetxatzen du denbora. Bueno, hoxe, hortako ondo gehatzen zaigo, deskansatzeko ere bai, lesillo txikin behar magage masagiztan ahunda masagi hartu eta behar izate urrungo unian igual gorra gehatzen zaigo masagi eman da eta deskansatzeko ere ondo etortzeko. Juan Carlos Oterok joan den larun batean eskuratu zuen pala txapelketa. 45 eta 43 irabazizieten berak eta goitiak, Isusi Lehena eta Torreri. Berez txapela importantenetako bat konsegitu dugu eta aurten konsegituta, nik damazkit 6 urte ja profesionaletan, eta hau lortzea nentzako eta denentzako ere importantea da ez. Xavier Arregik lehen ere aukera bat baino gehiago izan du txapelaz jabetzeko, baina abenduaren 18 arte ez zuen amets hori bete. Pello Aizpururekin batera 40 eta 28 irabazi zuten finala, Altuna eta Eizagirraren kontra. Ni aurten izangoan 3. kanpenatu, primera gu eta aurrenekoan Mujikagin finale aliatu nino, baina txapeli gendin ikusi. Bigarrengoan ez ginona finale aliatu eta 3. bintzat lortu dio txapela ez, eta guztua bintzat. Hala ere, Xavier Arregi eta Juan Carlos Otero ez dira anoetan bizi diren txapeldun bakarrak. Gipuzkoako bertsolarien txapelduna ere bertan bizi da. Bata Juan Carlos Otero degu, eta jaioan Alkizan. Zenbat izerdi bota otezun, Erniopeko pendizan. Arregi berri zanoetarra, pelotan hemen hasi zan. Bik alabiak orain goi mailan, txapeldun handien gisan. Guk anoetan ezin gentzake, poz handiagorik izan. Estimatzen dituzte estimatu anoetarrek 2 pelotari hauen balentriak, ez daitezela azkenak izan. 3. txapelduna ere atera du beraz Inigo Aiestaranek. Eta orain bai, txapeldunik handienetako batenganagoaz, ez baita txantxetakoa, buruzburukoa. Pena, hori ona litzateke eta Iturtzaetaren eriotza. Alaxe da bai, normalean kirolaren aurpegirik alaien eta ilunena garaipena eta porrota izaten dira, baina askotan porrota baino tristeagorik ere gertatu hori da. Eta orain honetan, Jose Mari Iturtza eta Sarasola Andoaindarraren eriotzaren berri eman beharrean gara. Jose Mari Iturtza eta Andoainen jaiozen duela 30 urte. 86ko ekainaren 2an jokatu zuen profesional mailako lehen partidua, Carmelo Baldan, Donostian. Iazko irailaren 9an jokatu zuen Bilboko Deportibon azkena. 6 urte horietan zehar, buruzburuko txapel bat eta binakako 3 irabazi zituen. Bere ezker besoa elektrikoa zen, besterik ez bezalakoa. Manolo Iturriz geroztik izan den aurrelaririk onena izan den honek, 2. mailako atzelariekin jokatu behar izaten zuen bikoterik handienen aurka. Onak gutxi izaten dira, onena bat bakarrik. Palaz, Jose Mari zen onena. Baina gaixotasunaren aurkako partidurik ezin izan du irabazi. Gaur hilda Donostiako erresidentzian eta bihar bertan ehortziko dute bere sorterrian Andoainen. Pelota mundua negarrez ari da. Iturtza eta izan zen iazko binakako txapelduna Aiezulaikarekin batera. Aurtengo txapeldunetako batek Oterok berari eskaini zion txapela. Hitz egiteko gogo handirik ez zuen gaur, baina
Alkizarrarengana jo dugu eta Tolosako Agirre atzelariarekin ere hitz egin dugu. Biak Iturtzaetaren lagun minak. Josemari Iturtza eta Zarazola atzo gauez hiltzen Donostiako erresidentzian azken 7 hilabetetan kantxatatik urrun mantendu duen gaixotasun larri batek jota. Azken 2 asteotan egoerak itxaropenik eskaintzen ez zuela eta pilotazalea txarrena pentsaturik zebilen. Baina heriotza baieztatzean doluaren zapore mingotsa zoko guztietara edatu da. Pilotariak agur esan digu, baina ezagutzeko aukera izan zuenak ez du erraz ahaztuko Andoaindarra. Hombre, ni pertsonalki lagun bat galdu dut, baina jakin da zertan aizan eta palan aizan, pelotari bezala, eta oso ona gaina zan. Eta orduan nik uste denok galdu dugula beraz ezkan gauz guztik ez, bai pelotari aldetik eta bai pertsona aldetik ez. Punta-puntakoa eta beraz zeuken kolpe guztik eta mobira guztik eta fisikoki zeon bezala dena galdu dio eta hori superatzeko nahiko lan egin beharko du denon artean olako figura bat berriz lortzeko ez. Josemari Iturtza eta lagun eta txapeldunaren arimaren aldeko elizkizuna bihar izango da Andoaingo auzo egiten den Zorabilako San Martin elizan arratsaldeko 5:00 aurrera. Pilotaren mundua doluz bustirik utzita, agur esan digu Josemari Iturtzaetak. Eta etxe honetan hainbeste estimatzen genuen guztion partetik, bioakio gure doluminik egiazkoena bere familiari.